14 herrialdeko Txina, India, Estatu Batuak, Korea, Japonia, Turkia, Erresuma Batua, Alemania, Polonia, Txekiar Errepublika, Norvegia eta abar, 30 bat lagunek osatu duten World Foundry Organization erakundearen batzorde batearazlearen ordezkaritza bat, Bizkaiko Foru Aldundiaren jauregian izan da, eta ekonomia sustatzeko foru diputatua den Imanol Pradalesekin batu dira bertan. Elkarrizketa horretan Imanol Pradalesek Bilboko Euskalduna jauregian 2014ko maiatzaren 19tik 21 egingo den mundu biltzarrari buruzko zuzeneko informazioa jaso du. Horrela, 3 egunean zehar, Bizkaiak industriaren eta teknologiaren alorrean duen ahalmena eta gaitasunaren erakustoki bikain bilakatuko da Bizkaiko hiriburua. Ia munduko 50 herrialdetik etorriko diren bisitariek horren guztiaren berri jakin dezaten. World Foundry Organization 1927 urtean sortu zen nazioarteko erakundea da. Haren xedea honakoa da. Metalurgia eta arlo horretako industria mekanikoa mundu osoan garatzea. Nazioarteko lan sarea da 33 herrialde batzan dituena. Ekonomia sustatzeko foru diputatuak Imanol Pradalesek bere poza jakinarazi zion batzorde baterazlearen ordezkaritzari, hain garrantzizkoa den ekitaldiaren egoitza gisa Bilbo, Bizkaia hautatu izanagatik.